Haurtzen zaintza sistema publikoaren aldeko edo bizitzak erdigunen aldeko aldarria egiten dugu, eta pixka zergaitik egiten dugun hau da, ba, emakumeok bizi dugun esplotazio egoera eraldatzeko, ba, uste dugu zaintza sistemaren eraldaketa behar beharrezkoa dela, ez? Hori argi geratzen da, momentu optan kolapso egoera batetan gaudela, ez gaude krisi, deritzogun krisi batean, ez? Kolapso egoera bat da, sistema patriarkal, neoliberal, kapitalista honen ondorioa. Eta horregatik uste dugu zaintza erdigunean jarri bat dena, zaintza sistema publiko baten alde egin behar dugula lan. Hau esaten dugu ere, zaintza lan hauek emakumeengan erortzen direlako, ez? Alde batetik, helduen zaintza etxeko lanen ardura, txikien ardura, baita ere garbiketen ardura guzti hori, eta baita ere esaten dugu, ba, aurpegi hauek, ez, edo emakume hauek gehienak emakume migranteak direla, eta hori ez dugula ahaztu behar, ez, emakume hauek gehienak edo askoz paperi gabe daude, esplotatuak daude, beren eskubideak urratuak ikusten dira egune oro, eta horregatik aldarrikatzen dugu atzerritartasun legearen deuseztapena, ez? Nazkatuta gaude aldarrikapen hau egiteaz, baina beste behin ere hori aldarrikatu behar dugu. Uste dugu zaintza sistema publiko komunitario baten alde egin behar dugula lan, zugu bakarrik adineko jendearen zaintza hortaz hitz egiten, ez? Askoz gogodalagoa den zerbait eta zari gara. Zaintza sistema publiko komunitarioa zari garenean, gure bizitza osoan zainduak, eskubide guztiarekin zainduak izateko eta duintasunarekin zainduak izateko behar beharrezkoa den zerbait delako. Mm-hmm.